hasiera batean kartanok esan izan dugulako karratura, ez? Lodimetro karratura eta euskaltzainaren kontuekin eta lodimetro kuadratan bihurtu da. Diska dagoen guztia, bai letrak, bai irudiak, hitz bakoitzak, lotura bat du, oso enkriptatuta dago diska hau, egia esan horrela da, oso gutxikuler dezakete bertan dagoena. Baina, bueno, hain zuzen, azalera honetatik, oza, lodimetro kuadrotik, 1700 metrotara portadan agertzen den eraikin hau dago. Hau da Euskal Herrotak du izena, eta 20. Hamarkadako eraikin bat da, hori madago proiektu bat berarekin, Euskal Industriaren Museoarekin egin dute bertan. Eta horazten da, gutxi gora bera, historia guztia badira 10 urte. Justo eraikin honen aurrean, munduaren amaiera, justo Bustuko Erribera edo Zorrotzaurreko penintxula amaitzen den puntu hori, ora horrez aurre Zorrotza eta Barakaldo elkartzen den tokian, ba, eraikin hau dago, eta oso eraikin importantea da diska honetan, ez? Eta historia honetan guztia.